Batin bat, Juan Biu, ikaragarri animatuta dago Mekoseko delegatua. Ernesto. Badoaz eta hirugarren txandakoak. Lehen, ez dakit alboan zenuen zu, Koldo, baina Igon Lertxundi Orioko presidentea nahiko aserra ikusi dugu hemen, ontziren bat zebilelako. Bai, izan ere bere bidean zegoen ontzi hori, eta zintzuten kendu, eta bere esaten zuen, hemen arduratu nuen bat. Egon behar du hau kentzeko. Aurteko San Miguel Liga gehien nabarmentzen diren lau ontziak dira hauek, Urdaibaik 5 bandera irabazi ditu, Oriok 4, baina aspaldi honetan irabazi ezin dabil Orio. Hondarribiak ez du banderarik irabazi eta asko hurbiltzen ari da, baina bat dela eta bestea dela ez du lortzen. Castrok bat irabazi zuen eta bestea, bigarren txandan aritu den Zarautzek irabazi zuen. Urdaibai oraingoz behintzat gehien nabarmendu dena, ezpairi gabe. Bizkaiko txapelketa irabazi du, Euskadiko aurrenekoz, Espainiako ere aurrenekoz, gainerakoz bandera San Miguel Ligan, eta batez beste oso itxura ona eman du Urdaibaik, Orio berak ere bai, eta oraingoz hirugarren txanda honetan Urdaibai eta Hondarribia hortxe dabiltza, aurreneko tokien Urdaibai segundo batera, Hondarribia, Orio ere badator, bigarren hirugarren baita bil, eta zertxo bet antzerago geratzen ari da itxura batean behintzat, baina alde handirik gabe. Castroko marinera, hori etxabek prestatzen duen taldea. Bai, Urdaibai. Hor dira Ziabogan, Urdaibai eta Orio, Orio eta Urdaibai. Urdaibai denborarik onena, 5 minutu eta 28 segundo. Hondarribia segundo batera, Castro 3 segundora, eta Orio 4 segundora. Horiek dira denbora ofizialak, eta behin-behineko estropada hasi denetik, eta 3 segundotan 4 ontzia. Oraintxe, Ziabogan, Orio izango da aurrena, Castro ere hor da, ea denborak 10 minutu eta 45 segundo. Orio eta Castro, Orio 45, Castro 46, Urdaibaik ere 46, Hondarribiak 45, segundo batean laguntzia. Oso estropada politxe, ikusi dugu lehenengo Ziabogan. Eta berehala izango dira metro batzu baino ez. Hor da aurrekoa Raunotza hartu Urdaibai lehenengo tokian. ¡Qué buena, qué buena! ¡Pelota a la derecha! ¡Ahora! ¡Va, favor! Entzun dugu berriz ere Urdaibaiko patroiak esan duena Asier Zurinagak. Ke buena, eta Urdaibaik egin duen denbora 6 minutu eta 31 segundo. Bigarren Castro 2 segundora, Orio 6 segundora, eta laugarren tokian Hondarribia 10 segundora. Behin-behineko sailkapenean, Urdaibai lehenengo tokian, Castro bigarrenean, Orio hirugarrenean, Hondarribia laugarrenean, Cabo da Cruz 5garren, 14 segundora, baina lehen ikusi dugu, Caboan 19 segundora ere bazegoela, orain 14 segundora, itxuraz behintzat. Begira, zer nolako aldeak lortzen ari den Urdaibai. Hor dira, Bou Bizkaiakoak, denboraldiko 6garren bandera irabaziko dute, oraintxe denborariko dena Urdaibai, 21 minutu eta 35 segundo. Cabo da Cruzek baino 29, Cabo da Cruzek Mekosek baino 22 segundo gutxiago. Orio eta Castro badatoz, Hondarribia ere oso indartsu. Orio bigarren, Castro hirugarren, eta Hondarribia laugarren. Orio 19 segundora. Eta pozik, Asier Zurinaga eta mutilak ospatzen ari dira garaipena. Asier Zurinagari zeo pasatzen jako, nekea izango da batez. Entzuten dugun,